Sabarra forumera. Gaurkoan Pedro Alberdi egon beharko luke, baina honi materi dago bajan eta bere notez, nire esateko irakasleok eta horrela. Bueno, testu inguruan kokatzeko forum hauek, lehenengoz hasi behar dugu, gure urteroko irakurketa harako erabaki hartu dugun liburuarekin. Zuzen ere, Bernat Etxeparren Lingua de Vascon Primitiae, eta horregatik forum hauek jaren arrazoa, ezta? Liburua, forum hauek leloa da Euskara Jarriaren plazara, Etxeparren bertso ezaguna, eta, zabatu oso gaurkotasun osoa da bertso horrek, ezta? Eta guk erabaki dugun liburu hori irakurtzeko arrazoi bide bat irakasle. Euskaraz publikatu zen edo argitaratu zuen lehenengo liburu izan zelako, 1955an, zuzen, eta poesia herrikoiaren eredua delako. Baina horretarako ditugun aditu hauek gehiago eta asko hobeto hitz egin dute. Eta, orkestu dizuet, hemen dugu Patrik Pisu, askoren ezaguna da, baina kontatu batzuetan bat, lezokoa dela, Gipuzkoarra, filologia erromanikoan lizentziaduna Euskal Filologia doktorea, Deustuko eta Bordeleko Unibertsitateko irakaslea izan da, eta Benedeko Euskara eta Euskal Literatura irakaslea dela. Hainbat erakundetako kide eta zuzendari izan da, eta Euskal Idazleen Elkarteko lehendakari, Eusko Ikaskuntzako hizkuntza eta literaturarloko zuzendari, Espainiako Narratiba Sari Nazionaleko epaimarekin ere izan da, eta kultur jardunean hasi zenetik, asko dira irabazi dituen sariak. Besteak beste, Unamuno saria, Pio Baroja ipuin sariketa, Azkue saria, Irun saria, eta bar. Eta, beraz, ez du gehiagorik hitz egin duz, horrekin, ez du, ikusten dugula, zelako bagakia daukan. Eta, algoan, Iñaki Albokoa dugu, Euskal Filologian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eskolako irakasle. Ipuin gintza lan dugu, hainbat lanetan, Atxagaren narragintzari buruz ere idatzitako saiak eta liburu bat ere argitaratu du. Gaur egun ere argitaratzen literatura bloko arduraduna da eta euskaltzain urbazlea, beste lan askoren artean. Eta beste bari, hitza emango diei eta nahi duzuenean eskerrik asko etorri izanagatik eta aurrera. Zuen baimenakin musukoak lasaiago hitz egitea musukoak hitz egitea nahiko gogorra eta zain egiten entzegin. Arrasate onderen horreiz. Lehenik, Pedro Alberdi nire eskerrik beroenak gonbidapenagatik eta bitartekari lanak egiteagatik hango du hartosoan. Bi gauzatxo hemen hasi baino lehen nire aurkezpena dela eta bai, bezotua naiz, berez euskalkiz goina jarrerakoa, gero 40 urtez egon naiz irakaskuntzan 15 institutuan eta 25 unibertsitatean, Belde eta Deustu eta Madrilea unedekin duen zait, eta gero liburu batzuk entretenitzeko idatzi izan ditut, batzuk errebista. Izena dela eta ikusi dutenen programan jartzen zula ukizu. Hemen ez dut deuse ukituko, baina bai urkizu, txikitan urkizu. Eta gero hor ikusten dut Bernat jarri duzuela. Eta hemen ere, idazten denean zer nahi gauza, erratu egiten duzu. Osea, hanka sartze pila bat egiten duzu eta berriro irakurri behar izaten dira
WhatsAppak ere bai, ondo idaztearren. Eta hemen, konturatu naiz, Bernat Etxepare jarri dudala, baina berak bere liburuan badauka latinez modu batian, Bernardus, izango ditzarena, letra batxaga ezera, Bernardo, baina hori gaztelaniakoa izateke, dokumentuetan Bernardoa agertzen da asko, Bernardo Etxepare, baina baita ere, beak euskarazkoan, idazten du Bernard, frantseseradekin Etxeparekoa, eta gero bere kartzelako kontua kontatzen dituenean, bada Bernat Etxepare. Eta hemen programan jartzen du Bernat, tartekoa. Bernat ere askotan agertzen da dokumentutan, hemen guk ezagunena duguna da Beñat, ezta? Erabiliena. Urakin pixka bat, hasi beharko dugu, oitu gabe gaude aspaldian hitzeik, orduan ba, zuritu lan ginen jartzen zen. Itzaldia, Iñakik ordua eman zen. Horrotza izan manez, Ordu herri batekin nahikoa da zora. Hiru zatitan zatitu dut edo hiru partetan banatu. Bat izango litzake garaia zen. Itzein dugu, pentsatzen dira, hortaz asko batik edata. Bueno, garaia, gero bizitza, zer dakigu Bernat Etxepareren bizitzaz? Ez askorik ez, baina zerbait esan beharko dugu. Ez dakigu noiz jaio zen eta noiz hil zen ere. Eta non. Bueno, pentsatzen dugu, hipotesi batzuk da dira. Eta orduan, gauza batzuk agertzen dira aipatu beharrak, esate baterako, Erdi Arotik Errenazimendurako jauzi horretan, pauzu horretan, 15. mende bukaeratik 16. menderako epe erratxu eta istiluzu hortan bizi izan zera. Eman dezagun bizi izan zitula, Jaurainek dioenez, bere bizitzan bi zati hipotesi gara, bi parte badira. Bat, gizon noblearena, noble Etxepare agertzen da, Etxepare sarrasketakoa, eta bestea apaizaren, alde batetik. Eta hori, salto hori, eman omen zuen 40 urtekin. Kontutan hartuta, 1511an, ja, Bertran Lehetek izendatzen duela Eiera Larre eta Zarokoa apaiz, horrek esango dute, 40 urte atzera jota, 1980, beste batzuk 1970, hor inguru hor jaiatu zen. Garai hortan, zeintzuk izan ziren idazle Errenazimendurako bide hortan importantenak Europan garaietan. Italianoak, hor badira aipatu behar direnak, Dante bat, ikusiko dugu, Danteren aipamena badagoela gainera Etxepareren doktrinan lehenbiziko bertsoan. Petrarca, Boccaccio, eta beste asko. Gero, Gerson ere famatua izan zen, eta ondo erakutsi zigun, jaki aldekoak Gersonen eragina Etxepareren doktrinan.
Jean Gerson horrek ikasi zuen Parisen Collège de Navarre, badago kolegio, Nafarroako kolegioa famatua, 14. mendean Nafarroako erreginak eginarazizuna, eta beka pila bat ematen zituen, Naparrek han ikas zaten. Ikusi ditut zerrendak eta batxilerrak egiten zutenak, arteetan, teologia ikasleak eta teologia irakasleak ere bai. Ez dut Etxepareren izenik aurkitu, baina bai Julian Etxart bat, bat mitxinez. Kontuaren kega erdugu ere, epe hortan, izan zen epe hortan, liburuak zer garrantzia handia izan zen, zer izan zen asmakizun garagarria. Hor, Maguntzian, Gutenbergek, asmatu zuen, 15. mendean, eta egin ziren, alemanek izan ziren hor, aitzindariak eta gero zabaldu ziren Europa guztian zehar liburuak egiteko arte antzen berezi hori. Badakigu, Espainian, 1970 Sevillan bazirela imprentagariak. Eta Nafarroan ere, Nafarroako erresuman, erreinua zenean, 1980an imprimategi bat sortzen da. Eta publikatzen dituzte liburuak. 15. mendean publikatu ziren 170 latinezkoak eta erlijiozkoak. Baina baziren beste liburuak beste herri hizkuntzetan argitaratu zirenak, Esate Baterako Tolosan eta bai. Liburuaren garantzia, zuen, izugarria dela, guretzat, euskararentzat, batez ere, 1555 urtean, agertu zen, Etxepareren liburua. Eta horregatik, gaude hemen liburuaren. Itzieten hasi naiz, Etxepareren bizitzaz. Esan, aipatu dut ere, jargain delako bat. Hau zen genealogista bat, ez zaitzen bizida gizon bat berezi duena zuek txinez internetez ikustea bere atarikoa, web, sartzen bat mazerate, tipirena.net, hor, basa Nafarroa zen, eta Nafarroaren historiari buruz, Janbatik hor bustanek, gauza pila bateak egin zuen bere tesia horren buruz, eta orduan, guztot, merezi duela. Ikustea, irakurtzea, Nafarroako historiaz zer dioen azterketa bari, batez ere etxeen izenak eta aztertu izan ditu oso ongi, eta Etxepareri dut ere lan interesgarria. Etxeparekin gabiltzala, bere bizitzaz, jargain genealogista honek Osaz Sugeroakoan, ez Hortzaizeko, Osazeko zena, eta gero Ziburun hil zena. Badu liburu batean egin zenean 1982an biltzar bat, artikulu bat oso polita lejan poetik baz. Hau da, Berterretxen kantuaz eta beste euskal lehendei buruz aztarnak bilatzen saiatu zen genealogista oso importantea da historiaren ikuspektik bere Baskonia liburuaren oso importantea. Lehenbiziko datua daukagu, 1505an
agertzen zaigula, uhartetxeko artxiboetan, pena da, artxibo osoa edo ez egotea, internetez eta honen testua, Nobel Bernard Señer de Etxepare de Sarasqueta. Nolakoa zen garai hartan, etxe horiek nolakoak ziren, hemen aurrera pasatzen dut naiz. Hau da, Etxeparea. Duzunaritze Sarasketako Nafarroa begirean, edo Basanabarren, ez tekin nahi hau dutzela, zoretan jaio zen Bernat Bira Larobi buruan. Bueno, ez da etxe noblea zen, baina ez dirudi aldamenian armarri bat bai, Etxepare edo Sarasketakoa, eta gero apat jauregiko hilarrian ageri da ere beste ikusten duzue, Santiagoko bideko kontxak dira horiek, gero arranua ere ageri da, eta hau da, ederra, hain nigan ikusten dezakezuna, apatigako jauregia. Importantea izango da. Hau komentatuko duguna ikusteko. Esan dudan bezala, 1511an Baionako apezpikuak izendatu zuen apaiz, Eieralarrako eta Zaroko apaiz. Eta dokumentu hori ikusi nuen katalogo batean aipatzen zirela Zaro eta nola liburuan jartzen duen sarreran zela errektore Eieralarrekoa eta joan nintzen Horreagara. Eta Horreagara dokumento askoren artean zer topatuta suertia izan duen, eta derrepente latinez egoen, latina ja astua leukan, baina ikusi nuen Bertrandus, Domino, Nostro, Bernardo, Etxepare, dialekto, eta hor, azkenian, 1511an, badaukagu datu zehatza, ja apaiza zela. 1511 urtean, Nafarroko gerra, amabitik 30-erako historio hori, hasi baino lehenago. Eta zergatik aipatzen zuen Etxepare, latin esaten zuen tuiz exigentibus meritu anitzak zirela. Eta gero beste dokumentu batean, badago Jose Mari Uarte gaztelaniaz, aipatzen du Bikario Generala ere bazela. Bikario Generala. Eta Bikario Generala zergatikan hautatu zuten, Baionako apezpikuak, bere habilidad, suficiencia y letras y otras virtudes y buena fama. Orduan, hortarako behar zen izan lizentziatua utroke jure, hau da, eskubide kanonikoan eta eskubide zibilean. Eta orduan, ez zen nor nahi, noblea zen alde batetik, da bestetik, bazen ere aurkako. Kuriosoa da, badago beste historialari bat aski interesgarria, pena zen, mintizalea zen, eta historialari hori indian galduzitzeko, Manes Goienetxe, eta Manes Goienetxek bere historiaren, Euskal Herriko historiaren bigarren tomoan, aipatzen du Etxepare, eta kontatzen du nola, Ainitze Montseloseko biztanleen prokuradore izan zen 14an. Nola, 15ean izan zen Amikuseko sindiko. Eta nola, Uarte Garaziko Elizan, Fernando Aragoeko, el katoliko, deituari, erregeari, fidelitatea adierazi zioten, hango
jauntxoak, nobleak. Eta hor, Bernat ere agerita. Beraz, ezen oso beste jasutarrak bezala, Francisco Javier eta bere familiakoak bezala, oso Nafarroako historia horretan, Beamontesak izan ziren Espainiako erregearen alde eta ez Frantziakoaren borrokan Biardekoaren. Historia gehiago dauzkagu, baina hasieran agertzen zen, eman dizuetan lehenbiziko irudi hortan, Baionako katedralaren kalostra. Eta, badakigu, 1513an, bildu zirela han, Etienne Ponchier apezpikoaren batera, zeren apezpiko honek ikustuzun oso liburu gutxi zegoela garai hartan, eta hizkuntza ezberdinak bazirela, eta behar zela han fundamentu pixka bat ezarri. Eta orduan, deitzen ditu jakintxoenak, garaian jakintxoenak zirenak, 33an, eta tartean dago gure Bernat Etxepare, jakintxoenetakoa bezala. Baina, lehen esan baldin badizuet, zela bikario generala izan zen, nik uste dut, ikustentzia 23 arte, zeren 23an beste bat agertzen da, Domingo Aitziondo. Eta 33an ere egiten dutenean sinodoak, eta estatutuak atertzen dituztenean, orduan ere bikario generala Aitziondo. Agertzen da, Eierarako erretore bezala, hori bai. Eta ziren han ordezkariak, ondarrakoak, eta errenderikoak, eta garai hartan parte hori Baionako diofesikoa zera. Noiz egon zen kartzela, zeren liburuan agertzen den poemetako bat, hunkigarrienetakoa da, nola kontatzen duen bere kartzelatzea. Ez dakigu, baina badakigu Enrique Henri, bigarrenak deitu zituela zenbait aldiz estatuak bere estatuak, nobleak eta elizak eta besteak, bai Pavel eta bai eta ere Donapaleu. 21an eta 23an. Eta nola kontatzen zaigun, hor, berak kontatzen duen poema autobiografiko hortan, Biarnora deitu zuen erregeak. Eta beste bertso batean nola esaten digun ere, hiri honetan heriotzez hiltzen dute jendea. Orduan, bertso horri begiratuta, batzutan lupakin irakurri behar bertso batzuek. Eta ohartzen zara, historialariek diote, nun zegoen pena kapitala, nun hiltzeko hiria. Baziren, Biarnon, beste bi hiri, Ortezen bat, eta bestea, zer joan zaituen. Horregatik batzutan, paper batzuk idatziak eukitzea ondo etortzen da, zeren batzen daiz, Don Manuel lekunak esaten zula, behin joan zen pulpitora jo zen, eta hasi zen, eta errepente santua zen, ies egin, eta esan zuen. Hemendikan aurrera, ja, zerboi guztiak paperak egin. Eta irakorri egin daiz. Kontua da.
Orduan, hiri honetan heriotzez hiltzen duzun jendia. Eta orduan horrek esan dugu, hiri hori bakarrik Paben hiltzen zutela, eta orduan Paben egon zen. Paben Margarita Nafarroakoa ere egon zen, eta egon zen Clement Marot, poeta handia ere bai, eta han odorrean, pasatuko ditu dirudiak ikusteko. Hemen bi elizatxo hauek, Zaro eta Egiera Larrekoak. Nuen, bizitzaz aparte, obraz aparte, gauza asko esateko, baina utziko dizkiogu Iñakiri, esaterako Danteren eragina, Spencer Dobsonek aurkituak memoriaz, borondatez eta inberduliak barritu, hori da Danteren purgatorioko bertso bat. Aurrera, Eliza men, bi Elizak, erriska politia bila, Zaro txiki-txiki baina, badu atetxe bat erreka ondoan oso. Hau da, aurkitu nuen dokumentua horreagan, ikusten dut, aste bat edo hilabetea pasatuko banu, beste dokumenturen bat, Bikario Generalaren izendapena eta beste gauza asko aurkituko dut, denbora hartu behar da, gauza horietako. Hemen Leskarreko breviarioma eta Baionako Misalarena ere bai irudi horiek, hor dago esate baterako Lunge Baskono primizia Bernardo Etxepareren azala, eta Baionako Misalan ere badira hiruzpalau primiziaren irudia. Hemen erregearen abokatu Bernard Leheteri, Bernard Etxeparekoak haren zerbitzari txipiak gogonez, goraintzi, bake eta osapareko. Hemen zein zen Bernard Lehete hori, izan zen mecenas bat, Bordelen zegoena, eta aipatu da Kolez de Bilen hortako zuzendaria, hemen garaiko bertso bile batek bertso batzuk eskaintzen dizkio, esaten du nola pasatzen zituzten, gauak, kantuz, hemen esan behar dugu, garaiko humanista importanteenak, Goizonek honek idatzi zuen Oksitaneraz ere, eta Bernard Laheteri idatzi ziren bertsoak, Britanusek ere bai, Bernard Laheti hori, Clement Janeken, hau, badia musikalari batzuk izen horrekin, eta berak musika asko proposatu zuen, eta garaiko agia, eta 29an biltzen ziren ere etxean, eta Zara oso politiak idazten zituzten, hemen tripartitun hau, non agertzen diren dozinaren eraginak, Henri Bigarrena, Euskoa, esango ezin horretu zioten, esango zantzerako, eta Margarita Nafarroako erregina izan zena, Frantziako emakumerik jantziena edo eta meloni datzi zuen eta diotenez adimendu zuena. Hemen dorre honetan kartzelan egon zen, Pragako gaztetua egon zen, hau hemen zigaren egon izan arren, eta mozen kantuia, horrek zen nahi du, kantua zela. Eta hor, azkenian, ipini ditu, kontrabasa eta sartrela, eta debile principium medio fortuna situatu. Hasieragoa da latinez, bukaera hau Ovidioren esaldi bada, Italian udaletxe batean ageri da udaletxearen horian, hitz bera, hori politiko entzatere nik uste dut lema politia dela, debile principium, hasiera txipila, fortuna berakoa. Hemen dago, azkenian, frantseseko testu hontan, badakigu 1850 argitaratu zela liburu hau, De Pontac erregistratzen. De Pontac nortzen hau, Bernard Leheteren alabakin ezkondu zela. Eta hemen, Kanposantuan, hilarrian, ageri den hilarri bat, apaiz baten adirudi, Jesus, Kristus, Ostia, Biblian, eta Kaliza ere bai.
Lorena ote da, ez dut besterik osatzen. Baina beste bat doktrinari buruz eta Kantei buruz esan behar dut badauka horrezen artikulu bat, non konparatzen duen Etxebarriren doktrina eta horien artek berak egiten duen doktrina. Etxebarrena hasieran da, horien artena bukaera. Baina, kuriosoa da, esaten du Etxebarren bertsoak ez direla oso onak, horien arteri gustatzen zitzaion, gutxinez sila bat erdi errimatzea. Honek, asko libreago errimatzen zituen, eta, gaiak apaiz batek erabiltzekoak ez zirela oso zerak. Baina, horien artek, baina berak izan zituen seme bastarkak ementan, eta ez zer dituzeko aldiz bakarrik ezkondu. Eta ezkondu zenean Jan Ardoirekin, 1627an, horien artek, jauregi hortako nagusia izan zen. Eta, klaro, apat jauregia eta sarasketa aldamenian daude, eta esaten du, il feze xante zeder. Hau da, bazekien etxeko tradiziotik, etxeko tradizioak bertan baitzeuden dierriskak, doktrina irakasten zienean, kantarazi egiten zirela Etxebarri. Orduan, hor ikusten dugu, neurri batean, poeta kulto bat zela, baina baita ere herriarekin harremana eta kantarazi egiten zuena, eta gero kanta horiek, gero kanta horien zatitxuak edo mendez-mende agian iritsi dira, eta bai askoek eta bai aita Donostiak jaso izan dute Nafarroako goi partetan. Eta goz, liburu ateratzen denean, ikusiko duzu batez ere obrari buruz egiten dudanean nondik datozen zeintzuk diren iturriak, Errenazimenduko kantzioneroak zer eragina duten bere obran eta bar, eta nire esker zuen arretaratik, eta bersolari gaitzeko zela, nire esanak onartu eta izki esan dagoa zuzen du. Esan dezun, azkeneko aipatu dezun kontu hori gertuko zailo, bizkala geroxa horrek, baina neurtu egiazu ze horrek, hori ikizkale zuen markakia. Bueno, a ver, ni saiatuko naiz, niretzat, nire interesatzen zairana, zera ez? Ez? Horrela ez? Bai. Bueno, Etxebarri entenditzeko, behar bokatu dugu, zueia, pixka zerbakigu, jaiotza eta nola betere bere biografiaz dakigunaz Patrik azaldu dugu. Kontua da, azaltzean, ze aldaketa ematen da. Erdiarroko mentalitatetik modernidadeko mentalidadea. Eta modernidadea azten da 16. mendean. 16. mendean azten da razionalismoa, azten da filosofia, azten da zientzia, eta azten da nola betere, garai, moderno esaten dena, gaur eguneaino etorri zaiguna. Baina, transizio horretan zer gertatzen da, ezta? Eta hori ulertzea klabea da Etxebarriren poesia ulertzeko, ezta? Ze Etxebarri beti, eta orduan ni askar, darrio, askarko beharko nituzke 10 pardonuteko, nase patxaran asuntonetan. Baina orduan markatuko ditut jongo naiz, topikoak edo bihurtu dian Etxebarriren inguruan, topiko bihurtu dian zenbait elementu aipatzea, sexua, zergatik apaiz batek sexu hori, edo zergatik, beak Patrik egiten duen hori, ez da, pertsoia, Etxebarriren pertsoak herriak ezautzen zituen, herri poesia da, edo Etxebarri beak idatzetakoaren eraginez ezautu dira, pasadiz horiek, holako gozutan jarrikoen harriko, ez da. Bueno, asuntoa da. Doktrina kristaua eta poesia, amodiusko poesia, eta nola baitere
bere liburuak biltzen dituena. Bizati nagusi horiek hor daude eta transizioko Ama Birjinari eskainitako poema luze bat dago. Orduan, poesia religiosoa, doktrina kristau hartuta eta nolabait ere transizio maitasun divinoaz, Ama Birjinari dedikatutako eskainitako poema hori hartzen baldin baditugu, 1149 bertsoetatik, 585 ja, nolabait ere, poesia erligiosoa, bestea da, esan dezakegu, ja, poesia profana, maitasun profana. Bueno, hori bat, garaiari buruz eta erligioari buruz, garaikura ere, erligio aldetik ere oso nahasia izan zen. Nun markatu zen mugan ere, Trento markatu zen mugan. Ordu arte, esate baterako gertatzen da hori, orduako ja Erasmo hortzego, eta nolabaiteko, erligioaren ikuspegi eraberritua eta oso sartuta zegoen, baina nolabait ere, zegoen ortodoxia baita ere, ortodoxia batekin, nolabait ere, topo egiten zuna, eta orduan esate baterako gertatzen dira gauza bitxiak adakoak, esate baterako Juan de Zumárraga, Mexikon argitaratu zuen, Mexikoko bere apaiz gisa, regla cristiana breve argitaratu zuen 1557an, eta hor esate baterako sartzen ditu, Erasmoren esaldi eta bere ideia mordo bat aipatu gabe. Erasmo aipatu gabe, Erasmo oraindikan eskenekien Trento arte, hau gizon ortodoxoa zen, hobetzan. Gero azkenean kondenatu izan zian bere obrak intik-zera, prohibituk izan ziren, ezta? Baina, halako egontzan gorabera bat, horren ideiak, tradizioak ortodoxaren barruan jungo dira, ez dira jungo, baina hain zan ospetsua, eta hain zan, bere, enkiridion, liburu hori, Manual del Caballero Cristiano izan zan, hain ezaguna eta hain zabaldua, mundu guztiak eta kristau giroan, apaiz guztiak eta doktrina eta katetxismo guztietan haren nolabaiteko ideiak eta haren esanak nolabaitere zeak, ez da, mirestuak. Eta Juan de Zumárraga sartzen ditu. Zergatik epatzen dut Juan de Zumárraga hau? Porque Juan de Zumárraga honek, esate batera baitere erabiltzen dituen nolabaitere bere doktrina eraikitzeko modua, gure Etxeparek erabiltzen du antzekoak direlako alegia. Badago uniberso bat garai hartan, korpus bat, irudi, exempla, konzeptu eta nolabait ere denak partekatzen edo konpartitzen zutenak. Orduan, gu hor egundi begiratuta esango genuke. Bata besterik kopiatu egiten zioten edo plagioa ez. Plagioaren kontzeptu hori etzan existitzen. Plagioaren kontzeptu hori, 18. mendetik, honea sortutako kontu bada, eta hori ikusi genezake baita ere Lazarragak esate baterako Gutierrez Zetinaren poemak hartzen ditu eta bereakin batea biltzen ditu eta no pasa nada, ez? Bata besteak erabiltzen bata bestearenak interesgarria ikusten dutenean hartu eta erabiltu egiten dute. Orduan, baina badago hemen konpartitutako iruditeri, mundu ikuspegi eta batez ere bersoak eta ez? Batak eta besteak erabiltzen dituztenak. Esate baterako hemen, aipatu du Juan de Zumárraga honek, Etxeparek egiten duen gauza berbera. Goizetik gauera bitartean zure arima zaintzeko eta ez zaitezen galdu zein behar dituzun. Eman behar dituzun pausoak eta eman behar dituzun errezoak bidean. Honek izan honek gauza berbera. Eta nik, horrak literatu lan batean, egin duna izan zen batez ere lan konparatiboa. Alegia literatura konparatu egiten dut, ideia konparatzen ditut, eta hartzen ditut, bai, Pirinioetatik bestaldeko doktrina, kasuan ez, doktrina, berehala pasatzen ezen, maitasun kontuetara, baina doktrina zer esan behar dut. Eta bestaldeko, Pirinioetatik bestaldeko doktrina hartu nituen, Jean Gerson eta abar, eta hemengo doktrina mordo bat, oin artean inkunabre batzuk, Bitoriko, Diodosiko, ez da, liburutegian izan ditu nire eskura, ez da, eta konturatzen zea denetan dabiltzan, pasadizoak, irudiak, eta aipamenak berak direla. Alegia, badago alako topika, zabal bat, konpartitua. Alde horretatik,
Etxeparek oso ondo ezagutzen zituen, bere garaiko, ez? Zeak asko oso ondo ezagutzen zituen, eta Jan Garzoa aipatu duguna, Jan Garzoaren, baita ere, berso asko eta asko, daude Euskarara ekarrita, baina Jan Garzoa hau ezan eosin izan beharko. Patrik Ederki azaldu dut bezala, izan zen 18. mende arte, gizon honen obrak izan ziren sekula arrakasta eta askotan argita amarraldiz baino amarra aldiz berrargitaratuak eta arrakasta. Bueno, orduan, nik honetan jartzen dut arreta, ez da, alegia, nola joaten diren errepikatzen bertsoak, ideia eta irudia. Beak aipatu du Danteren hori, ez da? Danteren lehenengo bertsotan agertzen dela, Danteren eragina. Bai, Danteren da, Dantek aipatzen du, baina eske hori agertzen da San Agustinen, ez? De Trinitaten agertzen da, eta bihurtzen da. Erdi aro osorako eta geroago ere topika bat. Erabiltzen du Dante, erabiltzen du Arcipreste behitak bere en el libro del buen amor, eta erabiltzen du Etxepare berean, eta da, azkenean esatea, arimaren hiru ezaugarri nagusiak, memoria, borondatea eta ezagutza. Alegia, nola bitere da, esango genuke, pautauta, alegia, mentalidade, giro, eta nola biteko kultura referentzia hartan, pautauta, zauden, pautauta esan edo, arautzat jotzen ziren baliabideak erabiltzen zituztela denak. Bai, hau da, interesantea, eta hortako inbertzuna da, katetximak, doktrinak konparatu, eta nik pila bat konparatu nituen, bai bestaldekoak, bai hemengoak, eta denekin konturatzen zea hori, ezta. Eta kuriosoa da, nola denetan agertzen da, esan dudan bezala, mundu. Kuriosoa da esate baterako, garai hartan, eta da beste, datu bat hemen utzi nahiko nukena, oso interesantea da, baina, karo, behar ditugu, datu gehiago nola baita hori konfirmatzeko, ezta. Bueno, garai hartan esate baterako, katetximarekin batea, umeak alfabetizatu egiten ziren baita ere. Orduan zauden, nola baita ere, kartilla deitzen zitzaian. Kartilla abecedarioak bere silaban lanketa eta doktrinako kontzeptu nagusi batzuk gehi orazio batzuk. Eta kuriosoa da nola, nik hor diocesanoan eskutan aukimon, Fray Hernando de Talavera, inkunable horretan, 1985ko liburu bat izanik, orazio horiek, Paternoster, Estado Mater, eta nola betere, honek, Talaveraren hortan, doktrina horretan, doktrina breve, daude gazteleratuta, romantzeatuta daude. Baina kuriosoa da, hau prozesu gertatu zen 16. mendeak aurre egina da, eta oaindikan esate batero honek Juan de Zumarraga gurea dalako aipatzen den ezetan, horretan esate batero oaindikan Paternostera aipatzen da, eta alegia, ez zitun oaindikan ez zauden orazio horiek gazteleratuta. 1500-1530-etik aurreatu oaindikan 1550-ko zenbait doktrinetan ere oaindikan ez daude, baina orduen hasi izan nola betere, hori orazio horiek latinetik romantzera pasatuta itzulita agertzen. Gure segiten du, gure tortan da, interesantea da hori, eta gure Etxepare zer, nik uste dut, gure Etxepare doktrina hori idatzezunean, oaindikan orazioan latinez egiten zitula, zestua dibidirek ematen, baina bai beste guztiak esatu dute betela, porque esatu dute, guruzetik gabe da nola antolatzen dugu gure arimaren hori azkenean jainkoak eskaitzan elioak harrapatu, porque galduta gaude orduan gure arima prestatzeko egunean zehar goizean jegitzen gainetik eman behar ditugun arratsa zeintzu dira eta egin behar ditugun orazioa. Eta esaten du, zenbait ere orazio erreiten debotki, baina ez adibiderik ematen. Torre, ze pentsatu ematen, esaten, oaindikan latinez, edo bestela adibide bat eman zezaken, porque gehienetan ematen dira hori, agertzen dira orazioak, hori ez, aita gurea, taka ez, zean ez, itzulita edo latinez.
Eta honek zeak Bernardo zeak Etxeparek ez du ikatzen. Izan ziteken, egia da oso bertxotan da, laburra da, eta orduan egia da ez dela asko zabaltzen, ez da, beste dotrinetan hartzen duten hori, dotrina klase guztietako daude, prosan eta bertxotan, zenbat eta bertxotan izan, orduan da laburrago eta informazioa ere neurtuago. Hau da, esan honetzade gure Etxeparen kasuan, ez da. Lehen nuke gehiagi lusatu nahi kontu honetan, ez da. Baina, bai adibide hau, ez da, galdera polita, eta Patrik zu biltzen zela artxibotan hori, alegia, Etxeparen garaian, orazioak euskaratuta zeuden, nik uste dut ezetz. Nik egiet. Baina Etxeparen ean ez da bertzen, Etxeparek ez dira Bueno, esate baterako, zeintu dira, zeintu dira doktrinak agertzen diren nola baiteko ideia irudik nagusiak. Esate baterako, mundu klasikoa asmatu zituen bezala, ez da alako topika nagusiak, ez da, motiboak, ez da, beatos bideoak, edo karkedien bat, edo konklusus, edo locus amoen, usta bezala, ez da. Hemen agertuko dira, doktrina zehar eta judizio generalean, agertzen dira, gerora, mundu kristauan, ospetsu eta gure ganaino iritsi den topiko horiek, ez da, legi ez da mater dolorosa eskenean, ez da, bere zean, ama, bere semea eskutan hiltzen, diez iraea, agertuko da, ez da, judizio finalean, ubizun, ez da, nun dira, haundi horiek eta gaur egun eriotanak eraman ditu horiek ere, ez da, ubizun, ez da, gutxi geran, edo nola baitere, eriok nola bardintzen gaituen, ez da, edo esate baterako erio dantzak agertzen dira, edo kontentuz mundi, ez da, munduaren despretsua. Motibo guzti hori daude hemen beste doktrina guztietan agertzen dira. Edo eta esate baterako beste adibide bat jarriko, ez da. Esate baterako, pertsona bat ditzen danean zer egiten da? Hiru pauso gertatzen zaizkio hori. Bata gorputza, esango duela gorputza, usteltzen da eta lurraspira dikoa. Ondasunak, familia banatzen ditu, eta harima gaixoa gelditzen da hor bere bidearekin ezin asmatuz. Ez da, gorpituko ez dute, baita ere, doktrina guztietan, eta ez bakarrik hori. Eta Etxeparek asko sartzen ditu omeletikatik, sermoitatik irudi asko. Eta aziren orduan, garai hartan, nola baitere sermoilare artean ere Karakas bidenak esatateko ditako San Zapitete de Ferrer, ez da. Eta haren zenbait adibide, bete-betean daude baitere Etxeparen, baina ez bakarrik Etxeparen da beste doktrinetan ere, bai, ez da esate baterako atorra, ez ba, atorra aldatzen duzun bezala, ez ba, zuk ere, harima etengabean, aldatu beharko duzu eta zeindu beharko duzu, eta jaten duzuna, jaten duzuna, eta horiek ere, azkenean, jaten duzun bezala, baita harima ere, janaria eman beharko duzuta. Osea, tira nola baiteko etengabe agertzen diren bideiak, ez da. Eta ja, bigarren posiera utziko etorri denbora askanekoan, pasatzen naiz, maitasun dibinora, Amaberginaren zeari, bigarren poema luzeari, poema luzeena da, 155 bertso dituena, eta 155 bertso dituena, eta hor, esan behar dut hau, ez da, alde ordurako maitasun profanoa, trobadorekin, maitasun kortesoa, esaten da, maitasun kortes hori, ja, 12. mendetik aurrera dikoa, eta garai beretsuan nola baitere hasi zen indar hartzen Amaberginaren figura, porque Amaberginaren hori pentsatu du betikoak, hori dago duguna, baina hori ere da nola baitere Eliza Katolikoaren azierto handi bat nola divinizatu zuen, eta nola baitere maitasun profano hori zerutarrago, zerutarra bihurtu zuen nola baitere Elizaren zeharako, onerako, eta hori ere nola baitere bi bideo horiek konfluitzen dute 13. mendean. Badakigu Ebaren pisua nolako izan zen emakumearen zean,
eta nolabait ere Ama Virginia etorri zen pixka bat hori erreskatatzea nolabait ere maitasun zeari, Ama Virginiaren bide horretatik, bide divino horretatik, eta nolabait ere konfliktzen dut hor 13. mendean, eta indazten juntzan Ama Virginiaren figura hori. Esate baterako, Etxeparen dako figura hori Ama Virginiari ematen dion eta ondia, eta ondia esate baterako Erasmo edo erlijio protestanten ikuspegitik begiratuta kontrakoa da, esan egitena da protestantentzat eta Erasmorentzat da, Jesus da nolabaitera gatza, baina kuriosoa da nolabaiteko gizarte edo kristautasun popularrean Ama Virginia impulsoa dago bere semearen intercesora edo bitartekari lan horretan impulso haren gainetik, ezta? Eta kuriosoa da, hau nola, baita ere gauza bera gertatzen da poesia, garai hartako poesia, artean topika nola baita edo, erreferentzial horretan, ez da. Kuriosoa da, esate baterako, emakume honek, nola biltzen duen, erakarmen hori, sekaro, maitasun profanoaren aurrean, sentimentu gaiztoekin, ilunekin begiratuta ere holako topikoak agertzen dira. Ama Virginiaren gardentasunak edo aratasunak erabat purifikatzen du, nolabete intentzio ilunenak ere purifikatzen ditu. Eta da etengabea zenbat adibide dauden Fray Martín de Córdoba, en mirándola luego se le apagaba el mal deseo y le venía casta y limpia voluntad. Eta hau da azkenean. Andra honek ukan dizi ederretan grazia, eorkura gaizteriaz ezin lezan inbila, baina biztaz hiltzen zuien nahikari satxuai figuraren ikustiaz daki ez du egina, ez da, bakarrik, begiratzearekin purifikatzen ditu, edozin, ilun edo erakarmen arakizko horiek, ez da. Holako, ordan ikusteko, ez da, nolabait ere, Ama Virginiak betetzen duen paper hori, eta da bigarren horretan. Eta hor, Etxeparek esaten dugu, hau da maitasun eredugarria, eta ez maitasun profana. Urrengo osoa da, emazten favore, hori noendikan transizioa da, eta goi jatorriko dira nolabait ere maitasun profanoari eskainitako beste 8 poema eta besteak antzetik, ez da. Baina lehenen honetan esaten du, hau da eredugarria, eta hemen nik abisua pasatzen dizuet, pekaturik ez egiteko, nolabait ere nola portatu. Bueno, hori eta lehenengoan, eta hori arzipreste ditak ere esaten du, bere asmoa ere zala nolabait ere, bere adibideakin, baita ere laguntzea jendeari zeatik ez da, pekatutik aldentzen, ez da. Eta hori ikusiko dugu beste topiko bat, ez da, esaten denean, baina oain ikusiko dugu, baina kontatzen dituzun poesia bertso klasioetan, ze parte hartzea dakazuzuk Etxeparek beti ditu zaigun hori, ez da. Baina, oendikan guazen, transizio horretan, da, urreko poema, esaten dena, emazten favorez. Emazten favore, hau da, baita ere, beste lan bat, nik ardura hori hartu nuen, eta ibili nintzen konparatzen, bai iparraldean, bai hegoaldean, garai hartan, Querella de las Mujeres, Querel de Fem, edo eta, emazten favore, edo emazten kontrako, jarrerak bihurtu zen, genero poetiko zabal bat, ez bakarrik poesian, prosan ere bai, 15. mendean hasi eta 16. mendean kaber arte, sekulako gerra egontzan, hori, poetak misoginoak, emazten kontra, jarduten zutelako, eta orduan beste batzuk defensanak hartzen ziren. Horien artean, esaten batero Jan Gerson, aipatu dugun hau, honek ere parte hartu zuen, Jan Gerson hau biltzan, 15. mendean, baina 1929 da hala ere, gizon progresista zan, garai hartan. Alegia, Jean de Meun, izan zen misogino bat,
Roman de la Rosa, bigarren zatia egin zuena, 13. mendean, eta segulako polemika bat sortu zen, eta nola betere, guaza misogino bat, orduan honek egin zuen, haren kontra, Jan Gersonek, eta baita ere Kristin izan, beste emakume iparraldekoa, baita ere emazten alde idatziz. Espainia, polemika hori zabalduzun Torrella, poeta frantses bat, Nafarroko kortean da baita ere ontzana, eta nola betere idatziz, emazten kontra, eta zabalduzun 15. mendean, eta segulako hor partatu zuten poeta asko, eta esate baterako kantzionero munduan, kantutegien munduan, Juan de Encina, eta horako jendeak partatu zuen, emazten alde, eta bestatu misi eta kontra, eta izan zen, zera bat genero zabal bat, usten dezute, eta gure etxepare hortze hon, eta gure etxepare hartu zuen, hortan portatu zen, progresista izan zen, emazten favore agertu zen. Bueno, claro, gaur egungo gure sensibilidadekin konparatuko bagenu, ikusiko genuke oso atzean gelditzen dela, baina, ojo, ikusi behar da bere kontestuan eta gerra horretan ze posizioa. Posizio, gaur egun txalotuko genukena, ez da? Baina, orduan, emazten favore egiteko zeintu zian arrazoiak. Denak erabiltzen zituzten arrazoiak, artean, danak antzeko arrazoiak erabiltzen zituzten. Eta errepikatzen di arrazoiak, batarengan da, bestearengan da, rutzako. Lehenengo esango du, bera, honek esaten dena, gizonek utzi balitzate eleidate faltarik, esaten du baita ere, gure etxeparek esaten du, beak ez duela ikusi inoiz emazte batek oldartzen, emaztea lehenengo oldartzen gizonaren kontra, esate baterako. Eta hoien artean zeintu dira, gerra honetan, denak erabiltzen dituzten arrazoiak, bata da ama izatea, gure amak izan dira. Zein du behituzte gaixoan gehanean, janari eman digute, alegia oitan doi. Eta gero, oindik azaten du, eta gina, emazten konpainia ze hona dan, lehen hemen aipatzen duen, emazten konpainia ze hona dan. Eta esaten du, bira, jainkoa berare jetxizala ez da, zerutik jetxizan, emazte baten, maitemendu, emazte batekin maitemenduta ez da. Baina hau ez du esaten bakarrik etxeparek. Álvaro de Luna, hemen dago esaten duna, hori ez da, las virtudes de las mujeres, emakumeen konpainia honek atsegina laudatu, ez da, laudatuz. Edo, eta danetan agertzen da, ez da, mordoa, ez? Jarri ditzaket hemen, adibide asko, esate batera, mila gizon gaiztoen artean emazte bat egongo da gaiztoa dana, eta hori ere izan topiko bat, alegia latinez dagona, ez da, ez? Uno entre mil, ez? Baina, funtzionatzen dut, eta leku askotan aurkituko ez adibide bera. Ikusteko, alegia, ez? Originaltasuna eta gukitz egiten dugu, baina hori da, 18. mendetik hona datorren kontzeptu bat, lehen literatura eta egiten zenean, gure gero agertzen da bezala, han agertzen diren aipamenak, dira karai hartan, nola beteko konpendioa zauden, jakintzaren konpendioak, eta batek esaten duena, besteak esaten duena, kartapazioa, konpendio hundia zauden da jendia, bere sermoitako eta handikan hartzen zituen, eta erabiltzen zituen, ez da kala ikusikan, ze ikusikan, gurearekin. Eta, hirugarren poemaz ari naiz, hirugarren poema honetan, gure zea honetan, entusiasmo horretan, gizon hau, iristen da, nola baitere, bertso hauek zeatik, jainkoa ere jaisten da, baina esaten da, munduan ez da gauza hain eder, ez plazentik, nola emaztia gizonaren petik biduzkorririk. Eta ego geinea, ez da gizer, eta dardoa, eta jarraitzen du, hain ezaguna dian horiek. Eta guri, esate duguna, ez da, baina nola, paise izanik, eta nola baiteko gordintasun eta ze horrekin, ez da, vulgaritate, guretzat vulgaritatea litzateken hori nola idazzezaken, ez da? Komentatzen torrekea, jau jenar, 17. mendean bera ere harritzen zen, ez da, paiz bat izanik, hau da, aldaketa, hor gertatu aldaketa, ez? Eta nik irakoriko izuet, pare bat, ikusteko, nik uste balio dutelako, ez? Ikusteko aldaketaren arrazoi hori hor dago, ez da, alegia gure razionalismoa eta gure disiplinatzea eta sexuarekiko eta moralarekiko aldaketa nola gertzen da. Jan Gerson, 15. mendean maisu bat
bere doktrina predikamentu erreferentzialak Etxeparek hartu zizkion, ikusten duzute emaztean alde ingo duna gerra honetan. Oidan, esaten du, hori esaten du, guzteko ez. Konfesioan ari dala ez da, el pecador fueron sorprendidos de esa manera. Interrogados, negaban, bere hitzak dira, ez? Gersonen hitzak, sano, erabiltzen dituna, egoera, ez? Deskribatzeko, eta esaten du. Interrogados, negaban al principio haber experimentado el encendimiento de su miembro viril, el prurito del deseo, una erección malquiera, natural, esaten du hori Gerson, ez da? Eta, denbora bagoa aurrea, eta 16. mende, akaberan, Montaigne, ez? 16. mende, mairan, publikatzen duenean, beren saioak esaten du. Jasotzen du, zeak, ez? Montaigne bere saioetan. ¿Qué les han hecho a los hombres el acto genital tan natural, tan necesario y tan justo para no atreverse a hablar de él sin vergüenza y para excluirlo de las conversaciones serias y ordenadas? Konturatzen zeate, ja gertatzen ari da, ez transformazio hori. Eta, efectivamente, ez oaindikan Gersonek apaiza eta maisu bat nola beten Elizaren baitan, naturaltasun guztiz erabiltzen ditu, ez? Deskripzio horiek, ja Montaigne esaten du, hemen zerbait gertatzen, aldaketa bat gertatzen ari da, ze ja, berak kontatzen du hori 16. mendean, eta pentsa zute hortikan, aurrean, horrek ze ondorio eta ze bilakaera izan duen, ez da? Hori da. Hau importantea, ez da? Beste zerbait aipatu, ez dakit horrean dut. Beste topiko bat aipatu, hau, nik uste importantea zala, eta aipatu behar dela ulertzeko hor ze gertatu da. Beste kontua aipatu dena eta hori ikutu nahi. Ara, zer, Gabona baino lehenago, badao musikari bat zean, Iruñean, Azkona, estetezutzen, beha aurrez estetezutzen idatzen zidan, ez da? Eta idazten zian justu guain atera dan kontu bat ikutuz, ez da? Eta da, bai Azkuek eta bai Aita Donostia aurkitutako poesio doktrina kristiana, hain antz ondia eta itxia, ez? Eta akaten, bertsoien jatorrian nundi nora, ez da? Tordoan galdetzen zian. Zure iritziko, zein izan liteke kronologikoki lehenbiziko testua. Etxeparek idatzi zuena, eta gero herriak nola beter beregan zuena, edota herri poesia, eta gaur ere herrian irakorke da, eta hortan torreia basikatitzen. Aipatzen dena denbora guztian da herri poesia, herri poeta, gure aurkezpenean edo itxen ere esan du, herri poeta, herri poesia, alegia nola betere Etxeparek jaso zula herriko tradiziotik. Hori da erromantizismotik ona, guk bizi dugun paradigma, eta ezin dugu ia beste begi batzukin begiratu eta irakurri edo interpretatu mundu hartan gertatzen zena. Gaude, nolabait ere paradigma baten behan. Eta nik dakidan apurtxoagatik, hipotesi bada, baina apuntatzen dut, ja Patricio beak apuntatu duen bidea, eta Orpustanek apuntatzen duen bidea, alegia kontrakoa, ez? Alegia kontrakoa, Gatitxima beak, doktrina beak, nola bitere, ze Elizako kantetaz alegia, ez? Memorian gorde izan ditula, eta gelditu dira gaur arrasto batzuk, ez? Alegia, nola baitere, garai hura osoa 18. mende arte, kultura idatzia, alfabetatua, eta ahoskoaren arteko, trasbaseak etengabeak zian, hor badago Burke, historialaria, nazimentuko eta historialaria esan duna, zala kultura anfibio bat, batetik bestea mugitzen zana, eta oso eroso mugitzen zana, eta nolabait ere, hau da, paradigma
oendik gu bizitugun paradigma nagusi horren kontra, porque, claro, paradigma horretan gaude, bai zea Azkue, bai zea Aita Donostia, bai Patxi Altuna, eta tesia dedikatu ziona zeari, zeari Etxeparari, eta herri poeta eta defenditzen ditua morir, nola ere, herri poeta bazala eta bar, ez da? Zatu zo, karo, ea nola kultura idatzi beak apoiatu duen, nola baita esatearen, baita ere, kultura tradizional. Bueno, proba batzuk, nik proba batzuk hemen badaskat, ze nik konparazioan ibili zenean, zea dotrinarekin, aurkitu ditut bi adibide, gutxienez daskat nintzen, bi adibide, bata Santanderren eta bestia Andaluzien gertatutakoa, nola, doktrinako hitzak, doktrina horrek zer egin izan zuen eta nola gogoratzen ziren ez erriti sortua, baizik eta gorde oraindikan, Asturiaseko kasu da, doktrina batek kontatzen du, nola gordetzen ziren han aipatutako hori, eta zan 16. mendeko doktrina bat. Eta beste bat, Andaluziakoa, eta cómo enseñar cantar a los niños, eta Patricio kontatu duen bezala, eta zen da beste sermoilari eta predikari eta doktrina zale oso famatua izan zena, hemen dago, eta nola ere, are erakutsitako, kantak, historiak eta doktrinakoak, nola oaindikan kantatzen ziren, 18. mendean eta 19. Baina ez alterantzizko hori, erromantikismoak ekarri zuena da, nolabait ere herriaren, nolabaiteko arnasa eta herriaren poesia da, eta hor dago originaltasuna eta orduan poetak nolabait hortikan elikatu da kontrako bidea, ez da. Hau ere, egun ematen demostratuko da, baina ez interesantea da. Nire pasatzen, nire indikan beste topiko batzuk baditut esateko, azkena, barkatzen badin bai zute, azkena bakarrik ipatuko ere. Eta da guzi. Eta interesantea da oso, eta baita ere, pixka parregakia ere bai, ez da, zea ematen duna, ez da. Baina da, azkenean, didaktismoa. Bueno, hemen, nila planteatu, bai, bigarren poesio horretan, maitasun divinoaren aldeko apustu egiten du Etxeparik eta esaten du, hau da eretua. Eta ez bat ez zute pekaturik egin nahi, jarraitu zazute Amabekinaren bidea, porque azkenean, beste guztia, raketzu zer dian, panpara hoi, baina gero, bizitza hau laburra da, eta bizitza hau laburra da, baina goda datorren hori betiko da, orduan pentsau zazute. Eta orduan agertzen dian topiko baita ere, poeten artean eta zein izaten da. Bueno, oendik gazte geha eta maitasuna hor dago, bueno, gero badakau denbora oendik Amaberkinaren kasu egiteko, ez da, gero titulu eriko sorti datu, ez da. Konturatzen bat emase, hau ere da oso zea hortan, ez da, mundu imaginaren proiekta funtzionatzen dut. Baina asunto badago. Ze, karo, gauza bera, esaten zuen gure Juan Ruizek, Itako artipresteak ere, ez da, harik esaten zuen baita, yo, porque soy hombre, como otro pecador. Ez? Hoi, artipreste egitak, ez da. Eta gure Etxeparek ere, bere bertxotan esaten du, ni hauk ere uken dizit zenbait ere amore, eta ni hauk ere ibili niz anitzetan erori. Alegia, nolabait ere, bere ni hori sermoietako zea bat, ez da, estilo bazan, norbera ere, predikaria bera ere, nolabait ere, pekatarien artean bere burua jartzen, ez da. Oso tipikoa, oso zabaldu esan, erdiaro eta erdiaro luzatuan ere, ez da. Hor dago asuntoa, eta orduan esaten dute, karo, hoi egiten dute didaktismoan gatik, nolabait ere bere buruere jartzen dute hor, eta orduan bere esperientziaren bidez, berai ere gertatu zaiolako, nolabait ere usatu edo urrundu nahi dute, pekataria bide horietatik, eta horregatik Etxepararen poesien egiten dira zea hortan, zeikapenetanetan, esan duguna, doktrina dago, Amabekinaren maitasun divinoa, gero datorren maztaren aldekoa, eta gero dator 8 kasu, 8 poema, maitasun profanoaz, non eta baldarkari gertatzen dira, violazioak eta lanetik eta bat,
Eta hori interpretatzen da nolabait ere, kasuak, erakusteko, esenpla bezala ez dezazutela hauekin, ezta? Bea, arruan dago, eta artipreste itaren kasuan, da baita ere, juerga bat, porque arek esango du, ez dago mundu honetan gauza mundu guztia porroka egiten du por manutención y por acostarse con fembra placentera, ez? En fin, eta hori esan duen, baina nola liteke, mentalidadea aldatu dela esaten du, hobetu zuketen ejemploarekin, ez? Pero gutxienez hori ez, gauza horiek ez agertzearekin helburua hobeto beteko zuketela, hain adibide gordinak azaldu. Baino, ez da, lehen esan duan bezala, gauza ederragorik, emakumea, goia, azpia, eta Etxepare kontatzen ditun lasaitasun hori gabe igual zuen helburua lortzeko probetxu gehiagorekin aipatu gabe. Karo, baina hau etorri zen geroago. Torban, ez da bai dago esate baterako, kuriosoa da, baina Espainia berdin joan da, artipreste ditarekin, ez da. Eta hor, ikertzaileak eta, ikertzaile handienak, ez da, izan dituzte, goraberak, ez da, esate baterako, ez? Esate baterako, ez? Maria Rosa Alida Makifiel, nik asko estimatzen eten hori, honek ja detektatu zuen momentu batean esaten du. Entre los moralistas españoles es Juan de Pineda el primero en oponerse al modo medieval de enseñar sabiduría mediante la exhibición de la insensatez. Esaten du, que el no despertar la sensualidad del lector es expediente mucho más seguro que el de excitarla con la presentación artística demasiado viva del vicio. Alegia, baina, claro, hau ja da, 16. mendean oso aurreratua dagoela, ez da, Pineda honek idatzi zuen, 1600 eta 1500 aurrera, ez da, ez. Eta hor da, Francisco Rico baita ere nola baiteko autoridade bat, ez da, mediegoan, eta baita ere nola baita ere bat ator, didaktismoaren, medievalaren ikuspegi honekin, ez da, nola baita ere hori, mundu hori, interpretatu behar dela nola baita ere didaktismo hau aintzat hartuz. Baina esate baterako mentalidade modernoago batetik begiratuta, disiplinatuago batetik, razionalistago batetik eta individualistago batetik begiratuta, ja inadmisiblea da, esate baterako horrelako planteamenduak eta horrelako pertsogintza, esate baterako, aplikat el cuento, ez zazula zu, hori evitatu nahi baten bezu, ez zazula animatu edo ez zazula incenti, jendeari horrelako gauzarik eskain, ez da. Eta, hementxen utziko, ez da. Porque, claro, esan behar da, daude, igual guri kontatu digute, eta tanoi iritsi zaigu, ez da, nola baiteko, eredu proventzal horretan, ez da, nola baitere, maitasunaren idealizazioa zegoela, ez da, digia, nola baitere, pues bueno, sala más de cors, del corazón, eta ez del corps, alegia, ez zala inoiz nola baitere maitasuna kulminatzen, maitasun harreman sexualik, ez zegoela poesia kortesagoan, eta, karo, predikadoreak eta poetak garai hartan, pasekiten predikadore baiek esaten zuten bezala, hori guzti hori, montaje guzti hori, erabiltzen dut, testualki erabiltzen dut nitzaria, salsa para pecar, ez da, esaten dut, ez da. Orduan, eta baita ere, esaten dut, nola baitere, idealizazio hori gaur arte hori indikan sinizko nahi izan dugu, poesia tradizionango trobadorizkoan da bat, kortesagoan, baina horrek hau bilatu bat dugu, hori betzera adibida jentea, poeta horiek, baina haiteko, seduzio, zea hortan, baita ere, sexualidadea presente zen, ez da. Hori da, baina eztabaida ointikan ere hortzen dagona da, ez da, hortzen dagona da, eta ez dala gurea bakarrik, guri nolabaiteko Etxeparekin joki dugu, nolabaiteko enfrentamendu beste literatura eta Espainiakoan esatu eta kasurik arbiena, Celestina, hartzen bali baitugu, liburu duen amor, eta danetan presente dago
eztabaida bat da. Eta ja amaitzeko, esango dut, kuriosoa da, ez da, bere poesian, Etxeparen poesian agertzen diren, baina doktrina kristauen esatatu bat agertzen, Marqués de Santillanaren, arrainak, guztio finalean arrainak itxasotik saltoka bere burua botaz, edo ilargia eta euskia odoletan Etxepararengan berdin. Horekin, zuengan utzen edo irudia da, ez da. Eta literatura konparatuak hortako txebalio du, ez da. Ikusteko, gureak, Etxepare originala beak ditu lasmatu iruditeria, beak darabilen mundu hori beak ditu lasmatu. Beak bizizan zula eta jaso zula eta modu natural batean erabiltzula orzeon korpus zabal bat, ez da. Zala horregatik izatun, bautatua nola betere kulturalki hori persona punto batek Patrizio esan duen ez dela eta Etxepare puntu bazan esan beharrik ere ez dago eta poeta hona esan. Ea jasozun, eta irakurrizun, eta esagutzen zuen, eta hori da, seguna. Alde batetik, izate batera, egin beharko bagenu ez da, hasi poesia tradizionaletik, poesia trovada, González de Berceo, eta Goie Dano, eta gure, eta Euskal Herrian, Etxepare, Lazarraga, horien arte, sekulako bilakaera dago. Izate baterako, Etxeparearen mundua, bere 8 poema, maitasunezko poesioia, kantuteiko tradiziokoa zian. Esate baterako, askotan esaten dugu, ez da? Baina bere garaiko poeta zan, baina eske bere garaiko poetak oso diferentea zian. Zuk hartzen maniko zuk, garai berean bizizan zian Castillejo eta García Lazo de la Vega, eta bata kantutegietatik edaten du, eta bestia berriz, nola baiteko sonetoa da bere poesia nagusia, eta tradizio petrarkeskoa bere filosofia eta moral guztiarekin berean. Eta dakorduen hor, badago poesiara egiteko moduan, ez bakarrik puntuan, edo ederki honek asko esan zuen bezala Paco Ricok, ez da, Marqués de Santillanaren poesiari buruz, ez da, el quiero y no puedo, nahiz unidatzea al itálico modo, ez? Al itálico modo, baina ez du noa indikan dominatzen eta ezagutzen eta mundu hura bere ganatuta etzakan, ez da. Orduan, hor badago progresioa, netzako, eta inoz komentatu esan dugu Patri eta Oido, netzako Etxepare, Lazarraga poeta hobea da, Lazarraga gaztea bazan da hor, ez da. Baina ja Lazarraga sonetoakin borrokan ari zan. Etxepareri burutik pasatu zitzaionin, mundu Petrarkaren mundu hori, baina horien arti bai. Horien arte esan, persona kultua, gutxi bezalakoa, persona oso kultua, oso jakina, eta dominatzen zuena bere estrofismoa eta sonetoak, hori behar gurioso agertuko da, esantzala lehenengoa, euskeraz, soneto bat idazten, ez da, hor beste maila bat markatzen du, eta ez du entenditzen, oso atzean gelditu zaio, Etxeparen poesia egintza, eta ja ez dut esan ere egiten, hori ipatu ditugun didaktismoak eta trampa hori egin, nola paiz bat gauza hori ez, eta ja horien arte behi ere eskago detenzion, ez da, eskarek asko, ez Alderak bere zuen, bizpairu oaren erantzutke, egiteko denbora erantzuna. Bueno, esan... Gure artean borroka egin behar du. Bizu danean, aita guria, abelgaria, amar mandamenduak, amar mandamenduak bai badaude, porque doktrinan daude. Esaten dute estatuto horietan, sinodiak horietan Baionan, 1922an, inverbis maternus egin daitezke. Hori latinezko zera horretan. Amargina dela eta nik uste irakurri behar dugula amarginari buruzko bertso eder batzuek aita bilerantek egin zuen bezala behin joan ziren arrantzazura batzuek eta zeinetaz hitz egin behar, Etxeparez. Gaztelaniaz eman ziren hitzaldia osoa, baina azkenian Etxeparen bertsoak euskeraz irakurri zituen. Eta hau esen ziren, itxasoan
urguzia zeruietan izarra. Oianetan izalori lurguzian belarra. Egunari eguzkia, gau beltzari iluna. Lehen faltaturen dira, ezi ura gugana. Balinetan egiazki, guba gaude argana. Alegia, zuzentasunez harenganako jailura badugu, sekulan ezaigula faltatuko, haren bitartekaritzarik. Hots, itxasoan ura, zeruetan izarrak, oianetan itzalak, egunez eguzkia eta gauez iluna faltatuko dira. Lehenago, haren bitartekaritza baino. Eta bukatzeko, nik uste dut, gehien landu duena batez ere hizkuntza aldetik René Lafon izatea. René Lafonekin zurten bat frantsesez zugar duena, eta bazen frantsesez laburtzen du bere obra, baina parrafo hori euskeratu egin dut, eta hori bukaera bezala, bueno, gero zuek egin nahi dituzuen, galde guztiak irakurriko dizuen. Euskeraren gorazarre diren amaierako bi poemek eta sarrerak batirudiela beste multzo ezberdin bat osatzen dutela. Garai berekoak direla eta beste ondoren idatziak diruditela. Bi poemek sarrerako ideia nagusia adierazten dute, bildumako beste multzoak frogatzen duena alegia euskarak orain arte literaturari gabe zenak, esan beharko dute, eskrituran zehaztu gabe, Bernatek dio bezala, bat eduk dezake eta behar du gai baita idazteko besteek bezala. Litekena da, ziurren Etxeparek frogatu ondoren hizkuntza gai zela sentimendu goitiarrenak eta sakonenak espresatzeko, sentimendu religiosoa, amodiozko pasioa, justizia eta askatasunera ganako maitasuna, ospatu nahi izan duela euskara bera eta honen goratzea literatur hizkuntzara. Uken baituk behar duian tornuiak dio. Eta bere tesian zion bezala, abeken estil zo epotan. Hau da, estilo, soil, baina mortizera izatzen. Bergaldea. Io raportet galduten hau, sasori historikoa, ze hor, zuk esan duzu moduen, Fernando Aragoikoa, bide bostika, amabize, edo bestek izte. Orduan, hor Etxeparek hartzen du Aragoi erregearen aldeko hori ez. Gero hori, nun irakurri dut, lotuta egoala ere, Nafarroako erregina Juana hori, kalvinista, Juan Albert bai, kalvinismoa hartu zutela hor ikusten duzue Etxeparerekin loturaren bat? Bueno, hor garbi dago Etxeparek parte hartu zuela Espainiako erregeen alde, eta horregatikan kartzelatu izan zen. Ez moral kontu. Gauza politikoen datik. 1512an izan zen Nafarroako konkista. Odolez, herriak desen zituzten, gazteluak, bota, dorreak, dana. Eta 12tik 30 jo. Eta Donibane Garazi, ua antolatzen eta berrantolatzen eta berraikitzen, 3.000 gara zuten.
Frantziako erregeak 3 gerra egin zituen, 3 aldiz saiatu zen errekuperatzen. Basen Nafarroa eta Nafarroa oso importante zera. Ez zuen lortu. Azkenean, Ben Nafarroa oso garesti ateratzen zitzaialako Carlos Bosgarrenari 1530an hartuta utzi zuen errege Nafarrentzat. Eta hori izan zen, estatua 1620 arte izan zen, eta hoandikan 1620an ja Frantziako erregeena izan zen. Lehenagotik izan zituzten bere erregea. Hoberena izan omen zen Henri Laugarrena, esan zuena Parisek bezalako ditzizuna. Bueno, dena den. Juana Albretekoa izan zen Henri Bigarrenaren alaba. Henri Bigarrena eta Margarita Nafarroako erregina idazle handi horren alaba izan zen. Eta Juana Albret 1571an, testamentu berria, argitaratu zera Roselan, baina urruti gelditzen da, agian ezagutuko zuten elkar, agian, ez dakigu Etxepare eta Joanes Lizarraga, agian, hipotesi bada, gazte izango zen Lizarraga, Joanes, eta oso zarra, Bernat. Baina agian ezagutu zuten, eta agian baten grinak, bultzatu zuen erreginak bezala, testamentua izultzera. 1972an erregina pozoitu zuten eta egin zuten. Gero Enrique Laugarrena rabaiak jesuitak akabatu zuen bezala. Osea, en fin, historia oso tristeak eta tragikoak gertatu ziren. Baina, bueno, ari geha... Baina, nik uste dut, historia oso luzea eta momentu bakoitzia gertatzen dira. Loturak egitean berrez, nik nintzakea ausartuko egitera horrako gauza asko pasatzen dira literaturan. Baina horretik antzala mundu bat baita ere, erdiaroko mentalitate eta grinak baita ere politika gintzan da historian parte zuzena zuten. Horretik bandoak, Ramondarrak eta Beamondarrak, eta batak Espainiako koronarekin bestia Frantziak egite. Zerra gure San Francisco Javierrek esatela Ramondarra zen, ez da, eta alde egiteak izan zuten. Orduan, familiak eta interesak eta ondasunak nola zuten. Zesare ziren banatuta, ez da. Bia nahi zituzen. San Francisco Javierren bia nahi zituzen, Loiolako ejertzituak eta bere atia zen Nafarroako parlamentuko burua. Bazen parlamentu bat Nafarroako resuman. Bueno, zen jende noblea, txortain. Gabon, eskerrak, zailatik, bioi. Zen parezke nostike bada, pertsona importante bat Axula, eta Axularren lana gero, baten du honek irakatzi literario bat ezberdina, arras ezberdina dena Etxeparekin konparatuz. Orda, erkatzen badugu Etxepareren lana eta Axularren lana erabat ezberdina dira. Axular egon zen Salamankan edo hortik dator kontua eta bai, ez da? Holaxe. Eta zein da gero zeratik gero eta ez orain eta ez dakit datorren astean edo. Gero zezan nahi du honek horrekiko? Gero.
Gero, Gero baina, azuaren zar besterik. Predikamendua da. Ez utzi gerorako, oain egin dezakezuna, zeure eternidadea jokoan dakazu. Zaindu zure anima. Teologia. Teologia. Bai, teologia. Dudarik gabe. Gero hori da. Horren tartean izan zen zatrako, zuk diozuna, 1570 Trentoko jesuitak eta besteak eta jansenistak eta... Bai, eta disiplinatze bat alde guztitan. Bai, bastean eta bestean. Askatasuna, nik deskribatu dudan Etxepareren mundu hori askeagoa zen. Baina, ja askatasun zentrua ez da gure askatasuna, haien askatasuna zen, jainkoak emandako legera nola betera errenditzen zen askatasun bat, baina nola baiteko, guardasun horren azpilan, hemengo goraberak beste modu batea, soluzionatzen zian daite. Eta beste... Baina bestean datorren askatasuna, individua eta oindik esate baterako Etxeparek autobiografian bertan erabiltzen du nia, ez da gure nia. Da nola baiteko bere, azkenean bere ni hori dago munduaren, Biblia kontatzen digun tribulazioen baitan errenditzen antzea bat. Hori garatu gabe dago hendikan, baina Trentotik aurrea eta Masigarrenetik aurrea, beste zera dago. Azkeneko bertsuak, markatu, libertatia dela eta holaxekoa dira. Libertatia nola baita gauzetako bena, gatibu egoitia ala pena gaitzena, nire zara ez dadila otoi ehor engaina, ez eta hitz orotan fida ere gizona. Eta noski, erregen izetan gutxiago, errikegiaren behitu zuen ara eta kartzelan sartu. Jangoikoa, zuk begira niri ere zuzena. Baina esate baterako horre ere, ez da guain garbi, ez da zenbateaino dagoen horre ere lehen esaten genuen maitasunaren didaktismoa, aplikatuta baita ere behar gertatutakoa, edota benetan kontatu nahi duen bere gertatutako kontuak. Didaktismoa aplikatzen baldin badegu, aplikatu dut, nik aplikatu dudan bezala, eta beste zera batean, ez da, Espainian, eta erdioaren mentalidad horretan aplikatu dudan bezala, hitz horiek ere neurtu beharko litzateke ez dago garbi, ez? Ez nik uste, lehenbiziko poema autobiografikoa dela, eta kartzela dituz. Eta badago beste poema bat, 16. mendean ere, esaten duena kartzela hontan natza, napar batek idazia, eta kartzelan zegolarik eta poema. Nik uste, kartzelak ematen duela, idazteko aukera... Baina ikusten duzu ze datu gutxi ematen ditun, ez? Dago datua, hiri honetan, esaten du. Hiri honetan, hiri paben zegoen. Nik uste batzutan genealki didaktismo edo doktrina delako horren barruan ere badirela gauza batzuk nahi eta nahi ez idazlari ateratzen zaizkionak berez eta hor agertzen dira eta horiek nik uste aztertzeko bai persona eta baita garaia importantea. Bai. Xebas, zerbait, Horrengoan, zuretzat hitza, Etxepare eta Jainkoa. Pena da, orduak eta mugak baditu bestela bibliotekaren eta zerbilatarako gure guztora.